Nola ekin honi, Ilaski? Ia, esan garra dugat zerbait, lagun batek esateko eskatu didalako, eta kontua da miluzerekin eta gure ardatzekin eta zerikusirik ez daukala, ez da zerikusirik euskal egintzarekin, edo gehiaketekin, edo kontua da lagun bat albaitaria dut. Bai. Eta esan ditan, mesedez, zerbitzu publikoa, hori bai, begira, gure ardatzetako bat badenez, eskatuko izun mesedez. Nire kasuen lehenengo lekua azteko da ben zerbitzu publikoa. Zerbitzu publikoa. Herritargoari mezua, eta bereziki txakur jabei. Albaitaria hau kezkauta dago. Antza, oso ohikoa omen da, kalean edo txakur harrak emea estaltzen duenean. Bai. Atrapata geratzea edo. Alegia, aurrera bai, baina gero ezin atzera egin. Ulertu da orain arteko, ezta? Gertatzen omen da desente. Ez da egoera txarra, Bueno, zer da kontua? Estres horretan eta txakur jabe askok, pixkat hori askatzeko eta egite dutela teknika modura, ur hotza hartu, eta txakurra guzti, txakurra momentu hortan, ikaratu? Uskurtu eta kanporako bidea topa dezan. Eta albaitariak esan zidan, ari gara txakurrak traumatizatzen honekin. Ze ja lotzen dute, estaltze hori, gero urrotzarekin, eta bar. Eta orduan zein da? Egin behar dena da, antza, albaitariaren esanetan, utzi. Naturak pixkat bere bidea egin dezan. Ondo? Gero errezatela zigarrotxo bat, eta hitz egingo dugu, eta kaleratera. Eta hitz egingo dugu. Hori da. Da konponduko dugu Euskal Herria, pata miluzerekin badakaz erikusia. Datozela gure, lehiakideak mesedez. Horrela egin arruneka, Idoia eta Maiur, Mikel Xabi, Inta eta Iker. Garriro diot. Zerikusirik gure zaiorekin, baina, bai, bide batez, zerikusia du, Idoiarekin esaterako. Zema txakur dituen Idoiak etxean. Hemen 8. 17. 17, barkatu. Zer ari dara, gutxitzen? Ez, lehenu erantizkizu 17. Zer egite duzu de txakur horiekin etxean. Baina egoera hau, ez, justo guaina ditzen Tarrandia Maiurrek. Urrotzatani, bai, Tarrantzu, urrotzatani, jode. Ba, urrotza ez. Ez duzu, hori da, injustu egin behar ez dena, zegero, bestela, sortze dira trauma. Baina orain galdera da, bai, katuek beru haueti ez. Dios, du joera gehiago dutela... Katuek beti dakar... Ez da, tximatxu denak esterilizatu, biarraen bizala. Katuek zentzortan egiten dute pixka turismoa ere, ez da? Ateratzen hori dira galera gauez, eta zer topatzen dudan. Zuek denak zentzortan... Ongi. Kontrolpean dituzu. Bai. Bueno, Idoiak eta Maiurrek saioa bera bezala, ez da? 7. gurean, 2.200 euro pilatuta. Maiurrek jakin durarena, Bai, ez da? Ian ondik izan duen datu hori? Ja. Kontatu nahi baduzu? Esperientziaz. Begira. Kuadrillan asko bat. Ez. Baitugu etxan iru zakurta. Bai, eta urarena erabili izan duzu teknika modura. Badakizu aurrerantzean, berdela utzi. Gizakietan ere gertatu hemen da. Bueno, itxatzita izeneko telesail bat ere badugu guk. Bai. EITB-ren unibertsioan. Bai, telesaila. Hori konta. Baina, oinarria baumen du. Dena dela. Bueno. Hori esan da. Gainontzean Amaiur, urpean eta ondo? Bai, ongi. Kikildu barik. Han esaterako ikustu dituztu horrelakoak? Ez, momentuz ez. Ez? Ez hemen Atlantikoko, Kantauriko itxasoak ez dira hainen... Dago, inberte bizirik. Mediterraneo da bizi gehiago eta... Ja, han ikusten dira bestelako... Egia da nik urpekaritza saio pare bat egin duela hemen. Ikusi... Behin ikusi nuen Getarian, horre marrazo bat edu zen lehorrera, erdi hiltzorian bezala, eta gero egile egin zen, eta eskeletoa da zegoenan. Eta joan ginen ikustera. Getaria. Bai, hori da kontatzen dana. Bai, no? Bai, esperientzia bat bada, ez da? Nora joan nahiko zen nuke esaterako, zakua irabazi, bidaia, urpekaritza egitera. Itxaso gorrira do... Beti aipatze dute hori, ez da? Bai. Itxaso gorrira zein da, Egiptokoe? Bai, Egipto eta... Saudi Arabia hartan dago itxaso. Oso bizia hau, ez da? Bai, eta merkea. Baita ere? Bai. Hane, urpekaritza egitea merkea da. Bai. Hor erromatar danat hauz? Boizezen atzetizun dizenak. Arrastoak eta bale aukera ikusteko. Jendai batzen da, astebeteko bideakin, barku baten sartu eta aste guzia bidaian. Barko bertan, gazteleraz bida bordo egiten zaio gazteleraz. Bale, ondo. Astebetez alako bizimodua izan, Idoia, zu joango zinateke hortara? Bueno, eta zu geratu itxasontzian filosofatze pixka da. Eta txokolate furua jaten? Zer da, eta bizitza eta betirekotasuna. Ez da plantxarra. Segi hortan, bikote, ondo ari zareteta. Ongi etorri zorte hon. Mikel Xabi, ze moduz? Ondo. Ondo? 3. saioa. 350 euro, lehenengo egunean finala be jokatuta zaudetelako. Txakurrik etxean? Txakurrak ez. Txakurrak ez. Gu gara, esan du, bueno. Beste zeo zer, etxean, animalierik? Ez. Ez, ondo? Bakarrik bizitzaretera bat? Kompainia pixka bat badago orduan. Urrotzarena, jakin duzue?
Keba. Ez, bueno, ba ez egin, Lagune txakur jaberik izango bazen duten, ez kendu ide burutik eta... Mikel, gogoratuko, zetan zabiltzien, besteak beste, goi mailako? Mekatronika. Mekatronika. Praktikak egiten. Bai, duala. Bai. Ikaseta lan eta ikasi. Hoi da. Ondo? Eta esan moduz du, kontu, ikasketan eta? Ba, ondo nahiko errez, eta moldatzen naiz ikasketa eta lanak tartekatzen, eta... Girona eta zuen artien? Bai, lanean, familia dira. Aiz, ondo? Oso gertukoak eta gustora. Ondo. Xabizuk eguneroko be, gironien edo zer? Ni bai. Kejarik ez dagoetu. Amaitzen ja. Bai. Bai? Bai. Bai, mesedez. Bai. Entzun dezala unibertsitateak ere, bai. Bueno, torduen ametxe egingo dugu, Miluzen sakua eskuratzen dugu, Hori da. Bai. Ametxe ederra, zeno litzateke, baina leku honien zauzi horretarako. A ber. Eta zer egin? Zer ingo dugun? Irabazita, bai. Bueno, zakuakin... Bidaia... Nora? Ba, ez dakigu, hendikan. Aukeratu barko genuke. Itxaso gorrira, adibidez. Egon zienean Julen eta Aitor lezokoak. Bai. Behaiekin, Uzbekistanea. June izutela. Indarrak batuta. Oso ondo? Baina, katxo ondo, baina... Vale, lastima. Bai, ja esan da dau, Mikel. Hemen gezurrik ez da esaten. Ondo. Mikel Xabi, ongitorri. Eta ia oso programon egiten dugun. Intza, Iker Gabon. Gabon. Zer mozikote? Ondo. Leku hartzen. Txanaka. Piskat. Ez datoz ez zuek, leku txarretik. Hernanitik. Hernanitik. Mentxe bertan. Eta zuek zarete beti da niko lagunak. Bueno... Badago zerbait hor, haraka ezagunen, jazkite. Gure anaiak dira kuadriakoak. Nola barkatu? Gure anaiak. Bale, eta anaien kuadrillatik nola bai? Bueno, hango periferiatik edo, elkartu gara, bueltan. Bai, koinziditu genuen ceramikako kurtso baten, eta hortik harreman. Zemate, edukiari diren eskaintzen, ceramika kurtsoak ere egite dituzue? Bai. Izan da kurtso bat, konkretuki. Duela 3 urte koinziditu genuen. Ceramika kurtso batak gauzerik ederren ateiko munduko, bat, burue, bueno, pentsutzeko beste gozatzutan, eta gero gauza ederrak eitzeko, bai. Ze ondo? Mantentze duzue? Nik bai. Nik ez, nik utzi. Bueno, eguneko 50 arrakasta beraz. Bai. Kurtso horrek, Intza, ze egin duzu besteak beste? Ba, denetarik pixkan, Lorontzi asko, katiluak. Zuk egindako zerbait badago ikusgai txilidalekun? Ez, oainik ez. Zean aritzen omentara, konta guzu? Bueno, idez fundazioan lana. Gehiago artxiboko dokumentazio lana. Zuk ikasi baitzen nuen? Artearen historia. Eta hortik tiraka? Ba, ze leku egin zegoteko artearen historia ikasita gero, Ze ondo. Iker zu berriz? Ni lanian, ursa ikasten markatu. Lanian. Lanak ere baditugu ikasten. Bueno. Ze ikasten? Goi mailako espezializazio bat, BIM izeneko bat, eta guztua. BIM, da hori da, gutxi asko? Eraikuntza munduko ordenagailoa eta diseinu. Zoragarri. Txakurrik baduzu ez? Nik bai. Eta, Intza? Ez dut ikusi inoiz, ez errolak hori. Ez? Ez. Hernanin ondo ezia daude beraz? Ba, uste da, ez. Edo behin azteagoan bukatzen ere badakite, mezua ondo gorde gogoan. Zakua irabazikoa genuzte asmo? Ba... Hemen ere mamia dago, beti dago zerbait hemen. Ez, berez esate du, lagunekin afari bat. Hori da, berez esaten dena, bai, hori da. Bai. Politikoki zuzena izatea, baina. Humildea, bai. Bestela, furgonetatxon bat. Txo, Bai, Kalifornia txo bat, edo 60.000 txo euro balio dituen egitako bat. Hori. Esaterako. Bai. Berdin. Bakoitzak Furgoneta? bat. Ba, bikain. Izan daitezela furgoneta txoak orduan, aukeran. Animo bikote, sorte hon, Eskerrik asko. Ia banatzen duen. Bi furgoneta txo? Zalantza diga, Banatzen badun ospatu, Miluzeko sakuan ondo entzun, 54.150 euro! Bueno, eta sarren esan dakoa, ondo gogoan izan ezazuela, Lazkaon ere, Opa, Lazkaoko lagunak, Lazkaoko entzunikotik gaur, bizita. Ze ondo! Oi? Intzaiker, balanera, zakua nahi dugu, horretarako puntuak bildu behar dira. Fotokumeak triboren berbak edikusi makusi zeuentzat. Guk fotokumeak. Oso ondo. Idoi eta Maiurrentzat? Triboren berbak. Ikusi makusi beraz. Mikelek eta Xabik, egingo dut. Oso ondo, triboren berbekin hasiko gara, Idoi eta Maiur. Lorazale, basarie? Ez. Ez, Gutxi. Bueno. Nahiago txokolatea. Beran etxean atara begiratu eta lora ederra tauz, leku dan. Txapelketa egiten da. Beran da Txapelketa egiten da, gize.
Ba, Ez ederra du da. exainduta. Amatxi, nire amatxi hartzen jota. Ah, bueno. Ba, urria balizo da horrek, Idoia Maiur, baitzak loreekin. Taula hause? Eta denpora. Poesia bultzatzeko lehiaketa. Lore jokoa. Berbatxua. Hau lorea. Izarra. Goiz bateko lorea. Poesia bultzatzeko lehiaketa. Lore jokoa. Berbatxua. Hau lorea. Izarra. Argi lorea. Iraupen gutxikoa. Goiz bateko lorea. Gaztea, adin honean dagoena. Lorekoa. Mozkorraldia. Zapo lorea. Polipoa, anemonaren antzeko espeziea. Itxas lorea. Bergela. Baba lorea. Aupa! Ikain. Loratu da. Erto. Asko gustatu zait berritxo denari aholorea esatea, No dago, apuntatuko du. Bagara, Bagara. Bueno, loreak Bagara. denetarikoak botatzen ditugu, baina egun puntu, bikote? Bera da. Atzeko bitagoak, besteak katarragoa, baina. Historia zaleak, zareten, Mikel Xabi? Gutxi. Zuek historia egin nahi duzu. Ba, hemen historiako aro desberdinak, agertuko zaizkigu. Erne? Dinosauroen aroa, harri aroa, metal aroa, antzin aroa, erdi aroa, aro modernoa, aro garaikidea, eta etorkizuna. Demora, aro garaikidea. 5. Harri aroa, 5. metal aroa, 3. aro modernoa. 7. Dinosauroen aroa, 1. etorkizuna, 8. antzin aroa, 5. erdi aroa, 4. aro garaikidea, 6. harri aroa, 4. metal aroa, 3. aro modernoa, 6. dinosauroen aroa, 1. etorkizuna, 8. antzin aroa, 5. erdi aroa, 5. aro garaikidea, 4. harri aroa, Naztu gara, bai, erdi aroa eta gazteluko harrian naztu Gaztel ditugu. hori, bai. Bueno, Bautxa, azken unien, eta punturik ez. Intzaiker, bertsoa, zuentzat? Txirritatxo, bueno, badabil beran alkondarakaz, zuek basari gertukuek, berantzat. binaka eta... Binaka, dordun berapenetan, aprobetxatu egiten du. No. Intzataiker, oinak, hitzak eta bertsoa. Adibegiak ta Belarriak. badatoz, Berapenak. soineko galtza edo Pijamak. erdi presioan, Azkenak. batzuk borrokan ibiltzen Dira. eramanaian, Merkenak. kasoian gorde eta Sekula. jantziko ez. Dituztenak. Oh! Gozua eta... Como ez dagoa? Ikusagun, biak, atxbesterik ez. 60 puntu, Hernanira. Akatzaren erantzule igual neu, Zergatik. Erdi presioan. Bueno, Ez dut oso bueno. ondo, abestu bai, Ikerrondo. Ez ezagun geure burua zigortu. Bai, bai. Otarako daude etxekoak eta... Idoia Maiur! Markagailua zigortzeko prest. Bai, beti zela. Ardulekua ba, Mikel eta Xabi. Animo. Iba. Horrendik ere erdilo edo. Ez nahi hartzaitu zegu, lehenbiziko ronda. Debora! Aingerua, Zerua. arua, Ez. Idoia non gaude edo? Mundua. Hor. Diskoteka. Disco. Bai, eta? Disco musika, diskotekan, disko bola. Bai, Diskotekako bola, bai. Egan egin. Abioia, triangulo bat. Zer da? Zer da hori? A la delta. Hori da. bai. Eta hirugarrena bien artean. Bikote. Zaldia eta Kontuz, zalduna. Ez. Amaldabera, bale, parke, atrakzio parkea. Goitibera. Goitibera.
Eta zer dira bereik? Goitibera eta goitibera bi lagun. Bai, ondo. Ondo. Eta? Paperean sartuta, Idoia? Bai, lesionatu digu Amaiur. Asmatu arte, hariko gara, eta? Ba, Goitibera eta 2 punto danak, irurogeina, oso ondo. Miguel eta Xabi, beste hartu lekua, Intzaiker. Eta Hernani Arrok, bota, Proposamenak beldurri gabe. Animo, demora. Elatua jaten. Ados? Elatua. Urtzen. Urtutzen. Bikain. Ondo, Mikel, Burutzea. Matematika. Nola egiten da? Hor. Apaiza. Zer da hori? Santagea. Bikain. Bai. Ondo. Mikel. Imanak. Zer Bi dira? iman elkartzen. Oso. Erakartuta elkartu. Azera nahi pautako txakurra bezala. Ondo? Erakarri elkartu eta gero. Santagean pentsamentu nau. Asko gustatzen. Oso polita irako polak. Da gero herri bakotxean beran Santa aldaera Eskerako, bai, ja. eta ederrak. Zuek, oso ondo, irurogeina puntu! Aritu gara Intzaiker, zaten zehazten eta, bat edo? Bai, lehen egon geha ibiltzen, osea, ibilidea eta... Ondo, orduan irutik iru. Bai. Gutxien ez hartu lekua, Idoia eta Amaiur bestaldean. Berako veteranoa gainera, lagun. Iruko horren bila. Debora. Apa Iker. Erre, Zigarroa. zigarroa. Puroa. Vale. Puroa. Puroa erre. Bai. Bai. Golfa. Bai. Kriketa. Poloa. Hokeia. Ez, golfan sartu pilota, gol Usi. pilota. Swinga. Kriketa. Ez, golfa da. Bai. Bai. Baina? Minigolfa. Bai. Bi persona, argazki, modelaje. Bai. Bi lagun. Pasarela. Bi aurkezle, bi lagun. Bai, alfombra gorrilla. Eta dira bi? Bi modelo. Aktore. Bi Orkestre. esatari, bi... Ezagun, famatu. Famatua, kasatu. Oso ondo? Irutik iru, doktore. Erto, honek bai, jakin, alfombra gorritik irurogeina puntu eskuratzen. Oso ondo. Ez da guri, Ez. Ez da guri, zerbitzu publikoa eskaintzea gehiago da. Hori ba, Gurien. hori ba. Eroglifikoak. Eroglio, on fire. Bai, ala dabil, Bai. Badabil, gainera. Badabil? Txakurraren egiten. Alduenean. Norekin? Bai. Ikusi dut nik, Miramonen pasilloren baten. Itxatxita? Lasai. Idoia eta Amaiur. Eroglioren obra, hause gaur. Denpora, lehenengoa. Barre asko egiten dut. Bi hartza. Nor da? Anjata, güey. Bai. Bai, pues. Bi... Bian. Ez? Ez. Hasi bertatik? Bi hartza. Ez? Hartza. Ez? Asi nor da. Nor da? Anjata, güey. Han zer? Han hartza. Zemat? Anjata bi hartz. Ez? An... Ai. Han hartzekin. Zemat behar genuen Han Hathaway aktorea eta hartzekin dago. Han hartzekin. Zematu gara biekin eta hartzekin oroar. Han hartzekin barre asko, Bai. Ba, gurean hartzeaz barre asko, Aho lorea, gura be. Idoia eta Amaiur, bigarrena denpora. Betia, zerrez daude? Petra. Bai? Eta betikoa zer da? Zer da? Madril... Orokorra. Plaza. Bale? Petra zan. Petra. Bale? Plaza, Nora? Amaiur? Petra Lazara. Bai! Petra, munduko mirarietako bat, Jordanian. Petra Plazara. Pekenduta, Petra Lazara. Plaza barria bidea dez, Oso ondo. Madrildik urrun, Baina oso dotore. 50 puntu bikote. Euskal zendia. Hori bat, pentsa. Mikel eta Xabi, zerraldu barik, eroglifikoek asmatzeko gogoz, suposatzen dut. Bai. Lehenengoa denpora. Gobernuak eskutatu du. Jena. Bai? Nor da? Aliena. Bai! No. Al Pacino.
ezin duzu utzik egin Al Pachinori dagokionez. Aliena bat, da? Aliena, eskotaz du gobernuak. Hortan ere zerbitzu publikoa eskaini dugu, ez da? Bai. Al Pacinoen orden, gustarazteko. Munduari erakustarazi, ederto. Mikel Xabi, bigarrena denpora. Zaldiari ikusten zitzaion. Bustana. Ez? Gertu, Nor da? Zak. Bai, nola dago? Hilda. Vale. Zakila. Vale. Zakila, dago, zakila. Bide bat ez barkatu, Eguneraketatxo bat, Bai. agaitariak idazit, zergatik gertatzen ote den txakurren hori eta antza, txakurrek zakilean, omen dugate, ezurra. Barruan, Bai. gainontzeko zakileak betzela xe, eta ezur horrek eragiten omen du alako, beraz, ura botatzerekin eta kontuz. Ez errapurtu barik. Mesedez, Vale, oso Mesedez. Eta gero trukean, ez urtxo bat eman, berakia. Tema ziren, berroita gar puntu. Ba, Intza eta Iker, datu hau eta gero, Bai, zelan noski. ez dugu, eroglifikoa Mesedez. asmatuko. Bai. Prest, zuek? Bai. Lehenengoa denpora. Arropa zikinari dario. Ia, bekuen hor da. Kike. Bale, ze behar dugu, Ki. bale? Orduen nora duen, Kira. Kiratxa. bale? Eneko atxartukalderia ikusten dugu, eta ki behar dugu, bigarren silaba ez, eta kira, atxa, eneko atxa, kira atxa. Haze bi erreferente, eroglifiko bakarrean, Ondo? Ia bigarrena, denpora. Txakurrak ari dira, Uluka. oso ondo! Luke Star Wars, Uluka, oso ondo. Zertatu ote zaio txakur horri, uluka aritzeko. Ez horrema puzkatu edo, egun puntu bikote oso ondo. Apatuek! Eta zazpikitxo bat, jazki, askotan ekarri baititugu ona, nolabait ele batean zerbait eskaini eta euskaraz kontrakoa eskaintzen duten. Bai. Zerbitzu, Bai. kartelenak eta. Halako zerbait gertatzen da hemen, ingelesaren eta euskalaren artean, ingelesez, nolabait eskaintzen dena da hemen, azazkalak edo, konpontzea edo. Bale? Euskaraz ordea, hiltzeak dira. Kontua da, ingelesez, Barkatu. nails dira. Azkazalak eta hiltzeak. Bai. Hori ba. Intzien neila. Orduan, baina diot, behin itzulpena egiten Ja. hasita erreparatu ondo, edo igual manikura egitera joan ez da euskaldunoi hiltzeak soilik, Bai, ondo da, hiltzen Ondo dago, da. hiltzen da bat. Eskerrik asko bidaltzeagatik txalo ero bat, Ondo. mesedez. Igorleari. Hiltzea. Grazko kantu dat ordu, bai. Baita ere, erabilgarriak denak ere. Bai, euskaldunok asko sinisten dugu. Komodina, bikote. Fede bakarra komodina jarrita gu. Bai. Momentuz. Idoia Maiur. Bizitzako plazerak, ara. Urrengo ze telesailen protagonista da Itziar Ituño. Argi gorriak, izar gorriak, amets gorriak, marra gorriak. Argi gorriak. Oso ondo. Bokala? Eta entzun? Indarrak hartuz aurrera iten dugu, albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan. Zakoaren bilakoaz. Zeitz, ezabatu dugu abestitik, berezi, tristezi, merezi, gabezi. Merezi. Hemen badira benetan, merezi dutenak. Bokala? Ezagutzen zenuen, Amaiur, kantua. Kantua Aitzu, zen bai. egon zara. Ahí está. Ondo. Aurrera ba, non jaio zen Franz Kafka idazle famatua. Pragan. Oso ondo. Babitu, buruko nahasmenen eta berre ikusten Bai. honen dokumentala da Kafka, Otartean. Nietzsche eta hone Ja. danak. Kuadrillako. Bokala? Bai, gero sortzerako momentuan. Baliagarria. Oh, Bestela Genio metamorfosia batzuk, nondik, ez da? claro. Segi egingo dugu edo? bai, seiko. Bai. Entzun bau. Azale onzuek babai, Alain eta Entzulio gaurkoan Tailandiara bidaiatuko dugu, bertako produktu bat, birala bilakatu dalako, eta Alain zuk esan dozun moduan. Yandom Hong Tai. Gaztea irratiko ze esatari da entzun dugun hau. Ainhoa Vitoria, Andrea Aramburu, Maite Garmendia, Sara Alonso. Ainhoa Vitoria. Ez ez.
Horrekin Antxon gustatu egiten da, Hori, baina ez da bera. Bai. Mikel Xabi? Gustatzen. Andrea Namuru. Andrea? Intza Iker? Maite Garmendia. Hori bai. Bokala? Bokala? Vale. Eta sekulako aukera, bide bat ez? Askatzeko. Intza Iker, zakit alegindu nahi duzuen? Ez? Nahiko lan. Bosgarren errondara beraz, Idoia Maiur. Ozi azken aukera, Nork gorputzu zuen Sandy pertsonaia Grease filmean. Olivia Newton-John. Yeah. Ten. Sandy, baby. Bokala? Zein gelditzen da? Urik ez dago, bueno. Ez dago? Bizitzako plazerak. Ba, arrastu da. Egin beharren... Zer? Egin beharren... Egiteko bat bete eta ezabatu. Egin beharren zerrendatik egiteko bat bete eta ezabatu. Ezabatzea, ezabatzea. Ondo irakurri! Erlaxatu, Ondo! Komo dina! Bera! Jaman modune, ondo irakurri, ganoraz irakurri. Mikel Xabi, ganoraz zeutxi zeuen eskuari, bigarren eskua, konela dino. Baina euria iragarrita zegoen. Nor da argazkiko pertsonaia? Mielo txin, zaldiko, ziripot, mamoxarroa. Ziripot. Oso ondo. Bokala? Bakantu bat? Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Kantoaren izena beharko genuke? Je veux l'amour, la joie, ma liberté. Je veux l'amour. Bota. Je veux. Je veux. Oso ondo. Bikain. Bazaz. Eta bokala? Aurrera. Zerritan jaio zen Jouri Naboroba. Laudio Basauria Urain Brinkola. Basauri o Laudio? Botazak. Basauri. Errobatea. Laudio. Ondo. Bokala? Bai, horret. Eta aurrera, Mikel eta Xabi entzun. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Yala, yala, ramala. Boa, zeona. Ze urtetan kaleratu zuen Fermin Muguruzak abesti hau? 1986, 1986, 2006, 2006. Pian la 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 la. 2006. Euskal Herria Jamaika Clash. Oso ondo. Hace diskotarra. Bokala? Segundu bat, a ver. Hasi da, Mikel, bai. Denbora errekorra egin dut, zintzilik dagoen arropa jasotzen. Presiopean ondo, Oso ondo! Zerak ustaldia. Komodina, oso ondo. Intza eta Iker. Puntuz ondo gabiltza. Ia, komodintxo bat ere. Ez dugu zer moduz zaude galdetzen. Ez dugu galdetzen. Idoiak bai, zorionez. Ondo. Bai. Zue zer moduz eta. Zei bai pasatzen da, oi hartzundik, horia, urumea, oi hartzun, bidasoa. Bidasoa? Bihartzun. Bokala? Eta entzun? Haizea bezala, eskuen artetik, iez egiten duzu. Brr! Sekulakoa, Adimentsuren bertsioa. Norena, ordea? Gorka Urbizu Izaki Gardenak Gatibu Kentzazpi. Kentzazpi? Si. Haizea bezala, eskuen artetik, iez egiten Alde derreko hau. Bokala? Behar dudanetan. Inautele horrietan nire bizitzen garrantzitsu haue neu lehen guzu baino. Begira. Ze pozik inau, ze triste zure lehen guztua. Ia ba. Kolpe bagarrean, Familiku, Gero, Eika, Pilazki, zer duzua? Ala hitz egiten du zure lehen guztua batean. Claro. Aurrera mesedez. Zein euskal aktore bihurtu du gizon,
Adimentxuk, egia da, bera da. Elena Irureta. Bai, ez da? Okala? I. Aurrera? Ba, entzun. Ondo Lazkao. Nor da? Kantuan entzun duguna? Britney Spears. Hau, segurazki gure zuzendarirentzat, Julerentzat, bere lehengusini baino garrantzitsua, Pentsa. bere bizitzan. Ez pentsa, dino. Bokala? Familiaren alde ez da? Eta? Askatze dugu. Guazen? Zure sare sozialei esker ikusi dut zoriontsu zarela. Ja, galdetu harri gabe. Ba, ez bada galdetu, Ondo, komodina! Intzataikeren markagailura. Eta markagailuei begiratzeko momentua didanok 210 eta komodina beran. 310 eta komodina Pasai Antxon. Hernani 200 eta komodina. Baden arabakitzeko aldetxuek markagailuetan eutxi bakoitzak bere aukerei. Lehenengo erronda, Idoia Maiur zeuekin hasiko gara, eta jakin nahi duguna da lehenengo errondonetan, Instagramen 30.000 jarraitzailetik gora dituzte. Iban García, Twin Melody, Claudio Landa, Xabi Alonso, Ibai Llanos, Malenosa, Albin Stardust, Iñaki Williams, Julen Tellería, Gotzon Mantuliz, Berritxu Loroa. Ibai Llanos. Bo, hone milioika ditu. Twin Melody. Iñaki Williams. Iñaki Williams. Milioira heldu gabe gertu. Xabi Alonso. 13 milioi jarraitzaile. Guau! Iban García. 600.000 ditu, hone? Twin Melody. 1,4 milioi, Gotzon Mantuliz. 700.000 inguru ditu. Malenosa. Berrikalari aparte da, 87.000 jarraitzaile dituena. Azkena? Eta komodina. Berritxu Loroak 50.000 jarraitzaile. Bueno. 150 puntu. Irizpide kualitatiboak, kuantitatiboak, eta... Behitu zeizilin hauen. Bai. Mikel eta Xabi, bigarren errondan, Euskal Herriko korrika lasterketak dira. Zeuk hasi erantzuten. Beobia Donostia, 1.000 Ultra Trail, Karakateko igoera, Ibaiondo Bakiar, Azkoitia, Azpeitia, Zegama, Izkorri, Espartatloia, Kilimon Trail, Musara, Bilbao Night Maratoia eta Bilabira. Beobia Donostia. Ezagunenetakoa, noski. Zegama Izkorri. Hemen ere, azeilarak, parte hartzeko. 1.000 Ultra Trail. Gogorra. Bilbao Night Marathon. Bilbao Night Marathon. Bilbon, gau ez egiten dena, noski. Azkoitia, Azpeitia. Hau maratoi erdia da. Kilimon Trail. Mendaron egiten den mendi lasterketa. Bilabira. Bilabira. Hau Patxi Bilaren omenez egiten den txirrindularitza memoriala da. Intzaiker? Komodina. Ez da jokaldirik honen agian. Zakazo, Idoia Maiur. Zan ere. Komodina. Komodina zuek dututa. bai. Eta borobildu, Karakateko igoerari eskerreunda 50 puntu. Hirugarren errondan musika talde irlandarrak dira. The Cranberries, The Interrupters, Take That, The Course, Nick Up, Inhaler, Voxpop, The Dubliners, Codaline, U2, The Script. Nick Up. Boa, zeonak pelikula ere. YouTube. Bertzi... Venga. The Cranberries. Noski ba, Limerick irian sorturiko musika taldea. The Script. Talde Dublindarra bai. The Dubliners.
folk talde mitikoa. Mikel Xabi? Inhaler. Dublingo taldea da, bai. Intza Iker? Bok Espok. Tan. Kepa Junkeraren kantuaren izena da hori. Idoia Maiur? The Interrupters. Kaliforniarrak? Mikel Xabi? Kodaline. Planto gine osatu? Panteoinekin zema puntu dira? 70? Planto. Sí. Da igual. Da igual. Bueno, zuentzat. Berendo, bai. 70 puntuak noski eta... Dekor. Zegoen egizanpo, dekor. Irlandarrak, Eta markagailuak unele geratu dira, 560 puntu beran, 530 puntu Pasaian zon, 40 puntu Hernanin. Iritsi berrien ajeak, askotan, komo baina bai, ez dugu behar bezala erabiliak aso... Alere lan oso egin da, Saioa oso fin, jokatua. Gozatu dugu bikote? Bai. Keixiago nahi, aukeran. Aukeran bai, baina. Egia da dena den hemendik kanpo ere, bueno, lan eta saltza faltarik ez duzuela, ezta? Intza, lehen ezpaitu gaipatu, sorkuntza talde batean ari zara. Bai. Izena du... Marramiau. Egira. Eta kanika aizi taldean Iker berriz. Bai. Segi saltza egietan, bikote. Seguro. Plazerra zuek ezagutu izana. Aurrera minuzen, bigarren fasean. Aspaldiko legez, ezta? Edo azken aldiak agintzen duen modua mintzat. Idoia Maiur. Ondo, sendo. Bai. Ahí está. Mikel eta Xabi. Mentxa. Derbia berriz. Nola barkatu? Derbia berriz. O klasikoa, o... Vale, lehenbizikoan egiten duten zuek aurrera. Aurrekoan, Idoiak eta Maiurrek. Gaur? Espero. Ikustagun. Erantzuten lehenak Pasaian txarrak. Hartu lekua, eta guazen sokat dirala. Demora, nork idatzi zuen 16garrenean Aidanez, eleberria? Paso. Handu lertxundik, zein izkirekin bukatzen da Nutri-Score eskala? R. E-erekin. Nor da Iruñeko alkatea? Paso. Joseba Asiron da. Ze zuaitzetatik dator Mizpira. Aritza. Mizpira ondotik. Nola ditzen da euskal mitologiako makila sorgindua? Makiak iski. Ondo. Ze herrialdetan dago Santiago de Cali? Italian. Kolombian dago. Zein musikagilek konposatu zuen Intxaurra Skailua? Paso. Tchaikovskik. Zenbat izki ditu Guggenheim hitzak? 10. 10 ditu. Estatu Batuetako zein hiri jotzen da jazzaren sorlekutzat? New Orleans. Oso ondo. Ze idazle italiarrena da arrosaren izena eleberria? Umberto Eco. Pika. Eta zein herrialdetan bizi ziren Heidi eta bere aitona? Suitzan. Zein elementuren simboloa da SN? Selenioa. Estainuarena da. Zein hamarkadatakoa da? Gremlins filma, hamarkada? Laroikoa. Bikoin. Zein koloregatik da ezaguna Frida Kahloren etxea? Urdina. Urdina da. Mitologiaren arabera, nork ireki zuen zoritxar guztien kaxa? Pandorak. Bikoin. Zer esnatzeko jotzen da makila Santa Ageda bezpera? Lurra. Lurra. Eta ze bi animaliaren nasketa da? Ligrea. Tigrea eta lehoia. Bai. Ze zuzendarirena da The Apartment, 1970ko filma? Hitchcock. Billy Wilder eta zein hilabetetan izaten da San Antolin eguna? Uztailan. Irailan izaten da. Bilboz gain, beste ze hiriburutan dago Euskal Museoa? Donostin. Baionan dago. Zenbat aldiz irabazi zuen Frantziako turra Joanes Omarribak? 5. 3 aldiz irabazi zuen, zein kiloretan horitzat? Eta... Bai, rez txiki hori, azken tartien, Idoia Maiur. Ez du gonda, Ez du, ondo, oso ondo. Emaila. Ze museuek? Ongi. Ondo leku hartute ja, Zazpigarren saioa eta namari da, Haupa zuek, hurrengora arte. Mikel eta Xabi! Baita, hori jartzen zuen, ez dut aipatu dudala noiz bat, baina hilerri baten atarian gaur ni bi hartzu. Ba, hilerri zetan... Horrela zabiltzate? Bai, txalakatzen. Gauza erratakaz, bai. Segi hortan, ez da? Bai. Mikel Xabi? Horrek esaniko baitu, eramango dugula poltsikura diru gehiago momentuz. Zema daukazuen, gogoan, bai? 50.
Gehiago nahi? Bai. Erne, gaur, miluzen, jokoan! 54.150 euro! Epa! Eta publikoare ona, Bai. Lazkaoko institututik bertatik etorriak. Esker. Txekuek bai, onak bai, Geuri begire, entzun batera aplikazio batera eta gurekin jolas egiteko momentua iritsi da. Mikel Xabi da proiektu berriak, urte berrien proiektu berriak, ja 2026 sartuta gaude, baina badakizue, otsailaren 17an sartuko dala txinatar horoskopoaren arabera. Urte berria datorrela otsailaren 17an. Animaliak eta izaten dira, eta? Bai, animaliatik ez urteka. Zaldiaren urtea izango da. Zaldiarena. Eta bito esango txuti ez erratorn zaldiaren urtean. Zaldizen energizek, emangozku, bultzada... Trostan aritzeko. Ez, bultzada gure proiektu berriei aizi emoteko. Eta argitasuna eta entzun. Zuk proiektu asko dako zuz eskuartien. Egia da. Zaldi baten pare, bera. Ba, zaldiaren urtea danontzat. Bizitzeko dugu da, denontzat oso urte hona. Mikel Xabi, badakizu iezu zer zuek honi buruz? Ni dragoia naizela uste. Bai, azure iritzia da edo... Ez horrela darako, urtia. Broma. 2000koa. Ze urtetako zera alba galitu? 2000koa. 2000, ni 78ko eta dragoia nahi be bai. Bi dragoi? Bai. Mikel? 2002koa, baina... Zakigu, zer gara. Egiratuko du bitartean. Mikel eta Xabi, sorte hon. Horoskopo txinatarreko animaliak dira. Denpora. Txerria? Bai. Tximua? Bai. Asteria? Ez nuke esango. Ez bakazu horri ez. Eta gero ja... Karpa? Ez, mas japones hori. Eskorpioia? Ez dare. Untxia? Untxia bai esan. Konejua. Oilarra? Bai, dare. Zugea? Bai ez. Bai. Leoia? Jarri ez ez. Jarri ez ez, venga. Panda? Panda bai ez. Idia? Bai. Idia bai. Egia estatu ingo dugu. Akatz bakarra dago. Azeria, leoia. Malolakon bat. Karpa nenuk esango... Ez ezkotik bai ezkora. Karpa igual arraien bate igual ere. Ez ezkotik bai ezkora. Nik baikoak utziko nituzke hola. Mugitza ditugu bi... Leoia ez bat galdi. Ez bi eta balin badia... Bale. Iru fallo badakigu ez dela. Karpa eta leoia. Leoia esan dezuzuk igual dudas, ez? Bale, horrez dago. Karpa eta leoia. Horrez dago. Ba, azeria. Eskorpioia, ez izango. Pues venga. Pero bueno, bai. Eskorpioia izan behar... Ah, bueno, ez esatezu. Bai, ezkotik ez ezkora, igual. Ia, panda. Zein da gutxien ustezuna? Jode, pues imar genitun bialdak eta orduan. Venga, azkarre. Bueno, bat. Osar, txerria fijo. Txerria fijo, ez? Txerria igual ez? Txerria da lehenengo esan diazun. Ja, bai, bueno. Confia. Untxia bai. Untxia bai, oilarra bai. Panda bai, idia ere. Venga, txerriak entzen dugu. Txerriak endu? Bai. Da horio eskorpioa bai. Eskorpions. Mikel eta Xabi, urrezko galdera. Izatu behar genuen bestiakin. Inka astronomiako konstelazioak dira bi. Ze bi, denpora. Eskorpioia igual. Eskorpioia. Eskorpioia tiramos. Vale. Eta bestea... Leoia, azeria, karpa... Karpa, ojo. Ba, ez. Ez, karpa ez. A ver, bota behar dugu, Panda. Ez. Bo segundo. Panda ez. Tximua, idia. Sartu? Tximua, ez da izango. Zemuz, Mikel Xabi. Zero, zenkas... Bai, baina bueno, bai. Tximua... Pandarik ez duten ikusi, eta... Ez. Horoskopo txinatarrien eroso, edo zer? zer? Lagunak hemen... Bueno, bai. Zu Mikel bide batez begiratu dut eta zara zaldia baina uretakoa. Zaroma. Zaldia uretakoa? Benetan. Eta bai zer da? Ba, zer esan nahi duen? Hori begiratu beharko nuke berri. Ba, oso lasai zuzela uretatik. Bizitzatik oso lasai. Azeria, karpa eta eskorpioia ez ezko ere muan.
Oso ondo. Ez dago alakorik, horoskopo txinatarrean. Jorduna. Txi igual ez da. Mikel Xabi, sugea baiezkoan. Gane hona zan, sugie. Bai? Bai. Jakinduria eta jakinduria. Seigarren zeinua da, eta animalia sakratua da. Jakinduria simbolizatzen duena, bai? Bai fijoidia. Bueno, baina esaten badezu seguro. Bi izango ditugulako eixi, así que espero. Bigarren zeinua hau, indarrarekin, lanak egarritako oparotasunarekin lotua dago. Oilarra. Jo, panda. Bai? Margarren zeinua da, eta oparotasuna, oso presente oparotasunaren kontua, oroar. Zeu zara oilarra. Bai? 83 oilarra. Ah? Eta ze oparo, ez da? Oparotasuna, itxezu... Ezkerrezku. Bai. Untxia. Laugarren zeinua da, iraunkortasunaren simboloa. Akaso pilak eta... Ha? Egite? Ha? Teoria bada. Bai? Jatekoarekin lotu dunik. Begira. Eskia, gozo. Oparo. Ez ezkoan lehoia. Hau pasuek. Tximua zer, argi hau? Bai. Bederatzigarren zeinua, inteligentzia eta buru azkartasunarekin lotzen da. Zalantzak, Bai. Asko. panda eta txerriarekin. Hasieran txerria beseguruan egondalako bat emat aldatu behar. Ba, Mikel eta Xabi edo biak ondo edo biak txarto. 1000 euro irabazteko aukera. Txerria ez ezkoan, zuzena da? Panda aldatu behar genuen. Bai, 12. zeinua da, txerriarena eta emankortasunarekin, kemenarekin lotzen da. Panda. Ja, panda japonesagoa egon, Inglaterra baino. Mikel eta Xabi oso ondo, 450 euro. Sufritu barik, finalean, oso ondo, jolastuz eta. Ia 1000 euro irabazteko aukera daukagun, eta txinatarren kontuetatik inken kontuetara joango gara, animaliak konstelazioetan, eurek be, eta guk, jakin nahi izan duguna da, inkastronomiako konstelazioetan hauetako zebi agertzen diren. Eskorpioia, baiezko eremuan. Bai? Zeria eta zuge berre dituen, hau Mikel eta Xabi! Baina pizko arribili gara, eta emaitza ere oparo txamarra, 800 euro pilatuak ditugu. Segi horretan, ondo bikote, apazuek! Etxeko dei, danontzatatik zabaldute, zorte berri ondan hori, edo noiz, Aurra!